Egia esan oso oso pozik dago parte dukin. Lasai etorri nahiz, baina oso motibatu, betzat reto batzen berean iraztea. Eta banekin ez, ba, beretzat ez zela papeleta gona, zatik erretikin bastu zaio guri ere bai, ez, askotan. Amarri garrak, amabosti garrak, bueno, pentsatzen nuen berak igualak usatuko zula eta igual ez zula usatuko, zatik berak plaza gizon handia eta bueno, pentsatzen pixkoatak usatu dola ez, presio hori. Ez delako bat erresa partidu edola dagoen jokatzea. Eta nik uste partidu kompleto egin dutela eta dena mandot eta ezin jo egin jokatu dut, egun berezia eta zeit eta izan oso gozik. Hasiera-hasieratik sakauta oso ondo dituzu. Ai, sakatu oso egin dut, golpea ematen nion, barekin bat behar behartu garrangula saketik. Eta dena ematea pilotazo bako itzen da gaur, ba, gaur. Presio gabe jokatzeke balio dut, gaur bi presio ez nuken batez. Berak zeuken presio gehiago eta horregatik bera etzezkio gauzek atea eta nire bai. Gero horre ondia, bizpeidu tanto, behak ikiko modu eukin da bena, gero, zera, eta jo, zeu oso ondo era baitezu, zera. Ez dakit, hor, piskat tendentzia be horren markatzen dabe, tanto horrek... Ba, edutik gabe, ez, berak ongi jokatu horren da tanto enredatu horretan ni oso ongi ondu naiz, defenditzen, eta oso zentratu, eta ez diot bate ongi intzi asuntoa, eta berak ezkenen, o berak altzen zuen, honik azkenen tanto egin nion, eta beretzat mentalkin ikusten tanto egin importante egin zendu dira. Ba, bueno, niko beti dituzu gara. Ega, hazi edien, beti, ez hori aurrekoen esan zinioen aztia, hazi edien bisuntako egos inportu. Ba, bere indarri gaudina beti hasierako efektibidade hori da, eta horrekin kimarekin hasiera oso oso importante izango zela, eta alaz izan du da, ez? Hasieratik gini hasi nahiz, ba, bisuan nagusitzen da horrek hori klabe izan du da. Frontoi hola ikustean, ez da altunaren jarraitzaiek izan, jarri duten giroa? Bueno, horretzat ikaragarria izan du da giroa, hemen jokinek ikaragarrizko jendeak karri du, bere atzetik, jarraitzaile ikaragarri jo, eta baina meritu guztikin berak gaur galdu honarren ikaragarrizko txapelketa indo, eta finala jokatzeko jokue dola erakutsi du, eta bueno, gaur galdu indo, nik oso ongi jokatut, eta dena ongi atu zen, baina, bueno, bihutantzat oso ona da, baulako artista eta fenomenoak ateatzea, eta egin esan oso harro nahu, ba, bera iraz izan. Gero, nahiz da, inbarrak?